Inguratzen gaituen paisaiatik, lehen begiratuan ikusitako horretaz baino ez gara ohartzen. Geografia beraren iraganaz eta horrek duen eraginaz ahantziz. Adineko pertsonei dagokionez, berdin. Batzuek pasatuan ainguratuta jarraituko dute. Beste batzuek ordea, proiektu berrien bitartez aurrera egingo dute. Haien arima ez deustu gabe. Horretaz guztia solastuko gara Arantxa Urreta Bizkaiarekin azken etxea eleberriaren karietara. Arantxa, idaztaren ogibidea edo idaztaren beharrizana? Afizioa, esango nuke. Ez naiz hortatik bizi, ezin da hortatik bizi inor, pentsatzen dut ez da ezagunenak ere. Baina zerbait dago hor barruan bultzatzen zaituna. Nik nire buruari esaten dio, ze premia daukazu orain berri saltzaietan sartzeko, eta norbaitek zaplasteko bat ematen badizu, ere ez badizu ematen, baina ezakit, zerbaitek bultzatzen nago, ez dakit zer dan. Bizitza osoa idazten, esan genezake be bai. Bai. Zer irakutsi duzu, ze ikasi duzu? Ez da sekula horretan pentsatu. Edo ze ematen dizu? Nire bizitza osatuago dago idazteko proiektu bat baldin badaukat. Badakit nire adinari berez dagokiola, deskansatu, atzeden hartu, saltxatan ere sartu, baina zein behar du? Nik eleberri bat egin nahi nuen eta egin dut. Kazetari lagun bat ere gonbidatu dugu, gaurkuen, Bai. nor etorriko da? Nire Azurmendi, aspaldiko, zu bezala, jefa izan dakoa, nire jefa izan dakoa, zure izan zera. Txintxua naiz. Bazara? Ez da, bai. Eta pentsatu duzu inoiz, Arantxa, zer izatea gustatuko litzaizuken idazlea ez izan da? Bai, badira gauza batzuk urrengo reenkarnaziorako utzi ditudanak, ze oraingorako ez dit denborik ematen. Eta besteak beste da abeslaria izatea, baita bertsolari ere. Bai, jendaurrean eta bapatean, oraingoaren kontrakoa. Ze, idazteak daukan bentaja, eta irakurlea irakurtzen ari den bitartean, zu etxean zaudela. Gotortua, etzaizu ezer sartzen, aldiz jendaurrean egiten diran gauzak, instantean jasotzen dezu erantzuna. Eta gauza gutxi pare hori, bai, abeslaria, bertsolaria hori seguru. Bueno, saiatuko gara gaur, baparekotasun horrekin. Ez da balio, horregatik utzi dut urrengo reenkarnaziorako. Horrela hartu izan ditu bizitzan zehar erabakirik zailenak, aukera desberdinak aztertuz, eta ondoren zenak agintzen diona aukeratuz, beldurrari amore eman gabe. Arantxa, Hendaia parez pare daukagula azken etxearen bila hasten gara danok. Hor pinudi tartien edo etxe zoragarri bat ikusten da. Bai. Inspirazioa Etxe edo. politasko daude, Hendaia, bai. Azken etxea, protagonista ibiliko da. Beretzat azken etxea izango danaren bila. Bai, gero egiaztatu dut, idea etorri zitzaidan lagun batekin. Lagun bati galdetu nion beste norbaiti buruz. Alakoa zer moduz, esan zeu, dabiloain oso korapilatua, ari da azken etxearen bila, eta plast, txinparta bat sortu zen hor, bada jendea konstienteki azken etxea bilatzen duna. Lehenengoa ere, bai. Bizitzaren, azken urteak pasatzeko, hori da bere helburua, protagonistaren helburua. Bai. Bere etxe bat nahi du. Berea izango dana, adinekoa, zarra, ze etiketa jarriko diegu? Zarra. Ez daukagu adostua, noiztik aurrera dan bat zarra edo ez zarra, baina hola irizpide zabal xamarra da, bat da zarra jubilatzeko adina aldatzen zaionean, da horrek esan nahi du 67. Baina jende askok ez du zarra esatea nahi.
nik propio esaten dut, eta bere beti dago baton bat esaten didala. Zaharrak zapiak dira, edo trastuak dira, edo... Pertsonape bai? Zartzen goaz? Bai, nik uste dut gainera, euskeraz ez dela gazteleraz bezain gordina hitza. Zaharra ez da zergatik. Baina ez dugu hil nahi eta ez dugu sartu nahi eta horrez dago irten biderik. Bueno, adinkide izango diren emakume batzuk egongo dira, oso ezberdinak izango dira, euren artien. Bai, adinak ez gaitu berdintzen. Zahar guztiak ez gara berdinak, aur guztiak ez dira berdinak, gazte guztiak ez dira berdinak. Normalean, zuk esaten badezu, liburu hau zertaz ari da, eta nekez esango dizu norbaitek, gaztediari buruz. Esango dizu, gazteak eta droga, gazteak eta langabezia, gazteak eta ezaki zer. Baina zaharrak esatearekin badirudi, dana esan da dagola, eta ez, era askotako zaharra daude. Besteak beste, amets ezberdinak izango dituzte. Bai. Itxur ezberdina izango dute, diru aldetik posizio ezberdinak izango dituzte. Bai. Horre guztia baldintzatuko du, noski, nola bizi azken txanpori. Teorian, zaharraren irudia guretzat, da persona bat aldala etxian, aldala sutondoan, eta aldala bestiei gaztetan gertatutakoa kontatzen. Txapa sartzen, aldamenean jartzen zaion edo nori, nik gaztetan hau ura bestia egin nuen. Nire protagonistak ez dira olakoak, ez dira txapa emateko bizi. Apartamentu baten biziko dira, azken etxe hori aurkitu bitarte, kaskagorri bat, txanodun emakume bat, eurek zelatatzen egongo da baten bat. Bai, parean polizia ohi bat dago, erdi elbarritua, eta bere denbora horrela pasatzen duna. Besteak zelatatzen. Zelatari handen figur hori, Arantxa Nondik dator novelan, jartzen duelako horrelako, angustia misterio puntu bat irakurlearen gan. Kanpoko begirada bat nahi nuelako, eta ez dakite, bururatzen zaizkizu eleberri batian naizeanean, idea batzuk, eta batzuk baztertzen dituzu esatezu, honek ez du funtzionatzen, baina hori bururatzen zaizunean, hori bururatu zitzaidanean, pentsatzen un jokua emango zula. Batez ere, guk nork bere burua modu batean ikusten du, eta kanpotik ikusten da beste modu batean. Eta hori hortik etorriko zen. Ez dakit hori gehiago jakingo dezuzuk nik baino. Ze irakurrak daki gehiago idazleak baino. Zelatatuak alere badaki zelatatua dena? Bai, besteak uste du ezetz, baino bai, jabetu da. Ematen dio horrelako indar berezi bat? Horrek? Jakiteak, bai. Informazioak beti ematen dizu indar berezi bat. Nolakoa da kaskagorria? Kaskagorri, emakume kaskagorri elegante bat izango dalako hemen protagonista asko bizi izan duena? Bai, bizi modu ez arrunta eraman duena, bere adinkideekiko, eta itxura bere onerako gobernatzen ikasi duena. Emakume askok ikasi du, bere itxura gobernatzen bere interesetarako. Iragan horrek, suposatzen du baldintzatzen duela nortzuk garen, eta aurrera begira bai, etengabeko ariketa egiten duen arren, berak, berak esaten duena aztu, etxe zoragarri bat eskuratu, lorategi eder batekin, eta bertan, azken tarte hori pasatzeko posible da, oroitzapen horiek? Badira pertsonak bizitza osoa oroitzapenei bueltak ematen jarraitzen dutenak. Eta beste batzuk ez, ni adibidez ez naiz, ni zentzu horretan hori bezalakoan izango nitzake. Nik ez diot erreparatzen, zein nuen nik oain dela 40 urte, ez zait inporta, ez dakit nola esan. Ez dio garrantzirik ematen, emakume honek ere askok, bai. Emakume aldundua, esango genuke, izan leike eredu emakume askorentzat. Gazteagoak, garanok, horri buruz be apurtxuet gogoeta egiten dalako liburuan zehar, nik une hori egin dudana. Zer itxaroten dugu, sartzen garanien, ereduak aldatzen doaz? Ereduak aldatzen doaz. Sartzeko modu tradizionala desagertu zen. Eredu berriak behar ditugu. Eta eredu berri bat sortzen ari gera. Desberdintasun nagusia niretzat da, orain,
aukeratu dezakegula ze bizimodu eraman nahi dugun. Gure mugekin, ze protagonistak diru asko du, eta zuketanik segurasko ez daukago diru asko. Baina ez dago inun idatzia nola sartu behar dugun. Aukeratu dezakegu sartzeko modu desberdina. Eta sartzeko modu tradizionala aukeratzen duenari, oso ondo, txalo ingo diot, baina nik ez dut hori nahi, niretzat. Denbora, bada beste kontzeptu bat. Bai. Agertzen dana, bueltaka. Bizitza denbora da, horregatik, niri adibidez, kosta izan zait asko, urte asko, denbora oparitzen ikastea. Eta esatea, oain honi denbora oparituko diot. Azkenian bizitza denbora besterik ez da. Nik aukeratu dudan liburua Isabel Meyen, Tierra de Damas da. Las mujeres que construyeron el románico en el País Vasco. Ikerketa honetan azaltzen da zenolako garrantzia izan zuten emakumeak Erdi Aroan, erromaniko garaian, komentuak eta elizak eta eraikitzerakoan. Beti izan dugun irudi ilun hori, guztiz desberdina azaltzen da, liburu honetan. Hemen esango dugu, pertsonaien arteko lotura horrekin misterio batzuk eta gordeta egongo direla. Ausarta da gure pertsonaia nagusia, kaskagorri hori, emakume kaskagarri hori. Nolakoa da, Arantxa, zer irudikatu nahi zenuen eta batez ez kontatu, pertsonaiaren bitartez? Bizimodu desberdin bat. Gezurtatu nahi nuen adineko persona guztia berdina gerala, gezurtatu nahi nuen gehiengoaren bizimodua ez dela guztion bizimodua, beste gauza batzuk egin dituzte. Baina batez ere, nire kasuan, badira idazle hausnarketari pisu gehiago ematen diotena. Nik senari egiten diot kasu, arrazoiari baino gehiago liburu bat aurre egiterakoan. Senak esaten dit hemendik dala. Bakardadea badago be bai. Bai. Eta batzutan ondo eramana eta beste batzutan ez ondo eramana. Bai. Hor desberdintasun nagusia iruditzen zaineri, Gauza bada bakarrik bizitzea, bakarka bizitzea, eta beste bada abandonatua sentitzea. Eta oinazia dator, batez ere, abandonatua sentitzen zeranean. Pentsatzen dezunean, zu zaintzeko buruan zenuen persona horrek ez zaitula zaintzen, abandonatu zaitula. Eta emakume protagonista hau ez dago abandonatua. Bere lagunen bat agian bai, sentitu daiteke horrela. Sentitzen da bai, ibaiak, eta bizitzaren ibai horretan, alboratuta, hondakin moduan, sentsazioak direlako, gerta daiteke. Bai, eta zartzaroak ekar dezake, claro, gizarteak bialtzen dizun mezua da, deskansatu eta disfrutatu. Hori bai, erabakiak hartzen diren lekutik urruti. Zuk ez duzu erabakirik hartuko, nik, zure semeak, zure alabak, zure edo nork, edo erakundeek dakite zuk zer nahi dezun. Zuk ez dezu ahotzik. Besteak erabakiko dute zer egin behar dezun da zer ez dezun egin behar. Eta ni ez nago hori onartzeko prest, hori igerriko zitzaidan. Esan dugu, bakardadearen mamu hori, batez ere, suposatzen dut adin guztietan, baina sartu ala gehiago, batez ere ondo ez gaude. Horra alde fisikoa eta nik urte desente daramat irakurtzen eta pentsatzen zartzaroaren inguruan, baina gutxien landu dudana, utzunerik handina, hori da. Alde fisikoa ez dut nahiko landu. Eta fisikoak muga jartzaizkizu, beste kontu da jakin muga horiek nola saiestu. Baina hori da gutxien hausnartu dudana, horri heldu behar diot.
bidaiatu egingo dugu, esan dugu, zelatatuak sentituko gara, bueno, Bordele, Paris, Hego Amerika, gauza asko eta kontu asko jakingo ditugu Kaskarorriaren bitartez. Bizitza bizi, edo bizi iraun? Arantxa? Bizi. Iraupena niretzat ulertzen dut, baina nik askotan pentsatzen dut. Bizitzaren lehenengo 20 urtetan gertatutakoari. Pasatzen dugu bizitza oso bueltak eman. Hau gertatu zitzaidan, alakoa zen nire aita, alakoa zen eskola, alakoa nire ama edo Espiritu Santua. Eta azken 20 urtetarako ez daukagu proiekturik, iraun besterik ez, eta hain zuzen irautea nahiko ez dalako niretzat, idatzi nuen liburu hori. Asko dira, zentzu hortan nahiko irakurle erresa naiz, baina horrela, azkenaldian irakurritako bat aipatzeatik, aipatuko nuke Gabriela Bienerren Uako retrato. Nola baiteren ere, kezka eta nire bizi osoko, zalantzak biltzen dituen liburua dalako. Begira, David Bailey, esango nuke dela nire egile kutxunenetakoa, oso erretratista ona zalako, eta behar bat gaude argazkilari interesgarriagoak, baina David Bailey izana nire eredurik handiena. Nik oso oroitzapen hona dauka eta Arantxa Urreta Bizkaiaren Saturnoz. Bakizue, batez ere alkoholismoaren inguruan montatu dugu novela horren ingurukoa, ez? Nik denbora nahiko luzean, instituto garaitik, karrerako garaira, nahiko euskal literatura gutxi irakurri nuen, ez nuen bereziki gustuko, ez? Eta berriro ere sartu nintzenean karreraren bukaratik euskal literaturan, hori izan zen hartu nuen irakurketetako bat, eta iruditu zitzaidan oso konbentzigarria eta alkoholismoa ematen zuen ikuspegia oso interesgarria, ez. Claro, irakurri nuen, zate da bezala berriro berrengantzatzen ari nintzenean euskal literaturara, eta ez nekien, liburu horrek kritika oso txarrak izan zituela, eta nolabait, pixka bat, ez, albo batean edo txoko batean geratu egintzela Urreta Bizkaiaren ibilbidean, ez. Claro, nik kontesturik gabe irakurri nuen, eta iruditu zitzaidan oso novela ona. Zabaltzean ikusi duen lehenengo gauza, teleskopioa da. Sarrerarantz begiratu du, maleta eta posterra dauden lekura. Nerea? Bueno, irurok ze gustora egon behar garan, orain apurtxuet gogoeta egiten. Azkenean hori esaten dugun, baina bai, printzipioz. Ez dago zertan ez egon gustura. Ez dugu kontrajarri, Arantxak eta biok, berbetan egon garan bitartean, memoria izatea eta oroitzapen horiek eta iragana, ez dagoela kontrajarri eta etorkizuneko proiektuekin adin batetik aurrera. Zergatik egon behar du kontrajarrita? Azken batean ikuste dut, eta ez du honek liburuarekin bai badu harremana eta Arantxarekin hitz egin dut beste batzuetan honi buruz. Nik azken batean iruditzen zait bizitzan gaudela, beti puntu berean, naiz eta beste puntu batean egon. Hau da, segunetan nun tokatzen zaizun, zaude aurrean duzun tarterako planak egiten, eta atzetik dakartzun horrek elikatuta. Orduan, ni ez naiz oso kategorikoa horrelako banaketak egiterakoan, ezta? Beti, etxipenak harrapatzen ez zaituen bitartean, beti daukazu zer antolatu aurrera begira. 15 urte eduki, 45, 71 edo 86. Alde horretatik ez dut ikusten kontrajarria dagoenik. Ez, gogoa da desberdintasuna, eta hor egia da edade handiko askori bizipoza desagertzen zaiola, eta bizipozarik gabez dago ezer. Etxipenari tartea eman bitartean, ez horreleko hori gertatzen, baina etxipenari eta gogo faltari atea irikitzen diozun momentuan orduan bai, egon daitezkela bestelako... Amore ematen dezunean. Bai, edo amore ematea aukera bat iruditzen zaizunean ere bai, hori izango litzateke aurreko urratsa.
zenuke Nerea, eleberritik, Arantxa ezagututa gainera. Suposatzen dut, ezaguna da nien idazlibe beste begi batzuekin, beste maitasun batekin irakurtzen dela liburua. Ez pentsa, liburu bat hartzen dezunean esku artean, askotan idazlea ezagutu eta estimatzen baldin baduzu, kariñoarekin baino gehiago bildurrarekin hartzen duzu. Bai. A ber, eta espaldin bazait gustatzen nik zer esango diot, edo zer ez diot esango. Alde horretatik peligrosoa da, oraingo honetan zorionez, izugarri gustatu zail liburua, eta berari ere uste dut horreneko egunean esan niola, hartu irakurri eta berehala. Ni ez naiz literatur kritikaria, ez da inondik ere, errespetu handia diot ofizio hori, nik ez daukat baliabiderik antzeko lanik egiteko, irakurle soil bezala hitz egingo dut. Hala eta guztiz ere, urteen poderioz ikasi dut zintzotasunaren eta imposturaren artean bereizten, eta hau batez ere iruditzen zait liburu oso zintzoa, eta batez ere iruditzen zait novela oso bat Arantxa Urretabizkaiaren trebezia islatzen duena. Trebezia historia bat kontatzeko, trebezia historia kontatzeko moduan, trebezia pertsonaiaak, hor misterio horrutziko dugu garatzeko orduan, eta batez ere hori iruditzen zait. Novela guztiz gomendagarria nik irentzi nuena eta harrapatuta edukin ninduena, izpide nagusi dugun zahartzaroaren inguruko hori guztiak enduta, batez ere niri iruditzen zait, edonorentzat gomendagarria izan diteken novela irakurgarria eta harrapatzen zaituena eta amaierara arte eramaten zaituena tiraka. Bueno, amaiera hori, ez duguna ez esan, ezin dugu esan, baina... Gauza bitxia da, zatekan. Lanian harin nintzala, etxean adibidez bazekitela zertasain nintzen, behin galdetu ziaten. Hori, zein interesatuko zaio? Ezakit nik hau kontatu nahi dut eta hau kontatzen dut. Baina, ez dut uste beti irakurtzen dugunik, eta bain irakurle gisa jartzen naiz, identifikatuak sentitzeko. Beste norbaiten bizitzeko ere irakurtzen dugu. Ez bestela, zaharren liburuak irakurriko nituzke, gaztienak. Ez da hola. Zu sentitu zintezke irakurle gisa ama, sekula ama izan gabe, edo zarra izan gabe. Edo Aníbal Lecter izan gabe. Bai. Kaixo, ni nintzen naiz eta gaurkoan Margolana liburua aurkeztuko dizuet. Liburua Begiko argitaletxeak argitaratu zuen 2018 urtean. Bitxor irakasleak bi gazteei margolan bat eta haren bozetoa erakutsi die. Margolana alkandora urdin argidun emakumea negarrez deitzen zen. Artelana eta bozetoa Parisera eraman behar dituzte museo batera berehala. Halare, bi gazteei bozetoa batez ere asko gustatu zaie, eta hau lapurtzea bururatu zaie. Baina egunak pasala albisteetan ateratzen hasten da lapurreta. Beraia bakarrik bozetoa lapurtu dute. Baina Margolana ere lapurtu dutela esaten ari dira. Nor lapurtu ote du? Liburuaren hasiera nahiko lasaia da, baina arazoa hasten denetik, ekintzak bata bestearen atzetik gertatzen dira. Eta momentu horretatik aurrera, liburuak harrapatu egiten zaitu. Liburuak tentsioa eta misterioa liburuaren bukaeraino mantentzen du, eta hori izan da gehien gustatu zaidana. Horretaz gain, liburuaren bukaera bat-batean gertatzen da, eta hori ere oso originala da. Margolana liburua oso erakargarria eta desberdina iruditu zaitu. Horregatik, tentsioa, misterioa eta bar gustatzen bazaizu, aukeratu ezazu Margolana liburua zure oporretarako. Pertsonaiaren askatasun hori eta ausardia hori eta gauzak egiteko gogori, bueno, azken hori, ez dago gure eskubez. Beti dagoelako gizartean, bizi gara eta gizarteak mugatzen gaitu, metafora eginez apurtxu bet. Ezberdina izango litzateke, emakume izan edo gizona izan kasu honetan bebai sartzaroari begira? Nik uste dut hain zuzen pertsonaia honen arazo nagusia dela askatasun falta, neurri batean. Berak ezin du berez egin nahi duena. Egin nahi duena egitera iristeko, badu zama jakin bat konpondu beharra. Segurenik pertsonaia hau guztiz aski izango balitz,
ez litzateke izango horren interesgarria inundik ere. Arazo inmobiliario bat izango litzateke seguruenik Eleberria, ez? Eta hori baino, eta bilaketa inmobiliario bat Hondarribian edo Donostian berez da abentura bat. Baina ez da hori, gehiago dago. Azken batean askatasunaren bilaketa ere bada, azken etxearen bilaketan nire ikuspegitik. Gizonezko izan edo emakumezkoa, kasu honetan ni ez nago horren seguru, ze arazo berberak edukiko balitu gizonezko batek seguruenik emakume honek egiten dituen urratsak egin beharko lituzke nahi duen puntura iristeko, objektiboki. Gero egia da, irakurleak normalean badituela bere aurreiritziekin irakurtzen du eta deigarriago egiten zaio horrelako iragana edukitzea emakume batek eta gehiago adin horretako emakume batek, gizonezko batek baino. Talde horretatik, iruditzen zait novela honek beste elementu interesgarri bat daukala eta bada memoria ariketa bat ere bada, bere garaian gauza garrantzitsuak egin zituen belaunaldi batean emakumeek izan zuten rola ere, bigarren edo hirugarren mailako baldin bada ere, jartzen du mahai gainean. Eta hor asko daukagu errekuperatzeko, bai, historiaren ikuspegitik, baina baita literaturaren ikuspegitik ere. Ze hor emakume asko daude oraindik ezkutuan egon direnak. Eta nik kaskagorri honen atzean, ikusten ditut horrelako hainbat emakume, honen peripeziaren atzean, ikusten ditut beste emakume askoren peripeziak. Akaso Arantzaren asmoa etzan hori izango, baina bueno, badaki bere... Baitare, baina esan dizuet, nik asmo handirik gabe. Ni hasten naiz, hasi nintzen tirakari horri, lagun batek azken etxea behartzula, eta orduan ze baldintzatan, ze izango zuen honek iragana. Hortik, baina agian protagonista hau ez da bere adinkide diren gizonekin beste emakume asko bezain desberdina. Emakume honek egin ditu gaztetan, belaunaldi hortako emakume askok egin ez duena. Batez ere ez Parisera jun, hori nahiko arrunta zen, geroko saltoa, ez da. Ezakit, hori, nik beti esaten dut, zuk liburu bat idazten dezunean, amets bat egin dezu. Hori da, nire ametsa. Oain, amets horrek zer esan nahi duen jakiteko behar da aditu bat, behar da psikiatra bat, edo psikologo bat, edo norbait esango dizuna. Ametsetan erortzen zehala, amets egiten dezunean, horrek esan nahi du, ez? Ezakit, nik hori da nire ametsa, asko arrazoitu gabe. Euskara autolaguntzaren bidetik ikasi nahi duten hoiek, Arien bildumako ipuinau neurrira eginiko trajea izango dute. Esti Bibankoren istorioaren orratzak ariketa praktiko batzuen ariekin eginiko jantzia, Dani Maizen ilustrazioekin kombinatua. 7 autore, 7 hizkuntza, 7 argitaletxe eta 7 ipuin desberdinak berdintzen dute ipuin bilduma berezi hau. Elkarlanean ikoitzi eta idazle taldeak komunitatearekin bero-bero partekatu duena. Kartzelako 4 pareten artean 2 hamarkada eman arren, Antonio Gramsciren jario intelektuala sasoionean mantendu zuen erakusle dugu Ekaitz Sirbentek euskaratu eta Katakrakek argitaratutako gutun bilduma hau. Askotan esan izan dut eta konbentzituan nago, idazle batek gehienetan bentsat ez daki zer egin duen. Idazle batek daki zer egin nahi zuen, baina egin duena irakurleak daki. Neri bentsat, behin baino gehiagotan gertatu izan zait, irakurle batek novela edo eleberriaren bersio bat kontatu neri, eta ez izan hori nik egin nahi nuena, baina irakurleak beti du arrazoi. Eztabaida horietan arrazoia beti irakurlearen alde dago. Nik irakurleentzat esker ona eta mirespena besterik ez daukat.